How do you say black in Basque? How do you say black in Basque? Urte politikoari hasiera eman diote Eusko Legebiltzarrean. Ziurgabetasunak baldintzaturiko egoera betean ertz askotako eztabaida espero da gaurkoan. Ukrainako gerra, lankidetza itunak, energia krisialdia eta beste hainbat izango dituzte gaurkoan hizpide. Iñigo Urkullu lehendakariak hartu du lehen hitza eta arratzaldean ordu bitardietatik aurrera legebiltzarkideek izango dute euren ikuspuntuak plazaratzeko aukera. Euskal gizarteak dituen erronka nagusiei aurre egin ahal izateko 5 herri akordio proposatu ditu lehendakariak. Lankidetza da lehendakariaren ustez Euskadik dituen erronkei aurre egiteko modua. Jaurlaritza sostengatzen duten alderdien eta oposizioaren artean gehiago izan dira akordioak desadostasunak baino. Horixe izango da aurrerantzean ere gure jarrera. Ahalegin kolektibo horren fruitu, on samarra da enpleguaren egungo egoera. Aurtengo ekainean, 987.000 pertsona ari ziren lanean, gizarte segurantzan kotizatzen. Kaixo guztioi, eguerdion ongi etorriak gurean gaur magazinera. Iraiak 22 ditu eta krisi ekonomiko, energetiko eta sozialaren testu inguruan eman zaio gaur goizean hasiera Eusko Legebiltzarrean politika orokorreko eztabaidari. Ahaztu gabe, legealdiaren erdira iritsi garela eta foru eta udal hauteskundeak ere jomugan ere badaudela. Legealdiaren erdia igaro den honetan balantzea egiteaz gain, egiteko daudenak eta erronkei aurre egiteko hartuko diren neurri sorta iragarri ditu gaur Iñigo Urkullu lehendakariak. Nerea García, Gasteiz. Eusko Legebiltzarrak gaur egin duen politika orokorrari buruzko eztabaidan Iñigo Urkullu lehendakariak herri akordioak lortzea proposatu die berriro oposizioko alderdiei. Euskal gizarteak dituen erronka nagusiei aurre egin ahal izateko. Legealdiaren erdia igaro berri dute eta orain arte egindakoak eta batez ere egungo erronkak izan ditu hizpide Urkulluk. Joera global handien eraginpean gaudela adierazi du eta 3 esparretan zailkatu ditu. Lehenengoa joera soziodemografikoak, biztanleriaren igoera eta zahartzea eta desberdinkeria faktoren hazkundea besteak beste. Bigarrenik joera ekologikoak eta energiakoak. Batik bat aldaketa klimatikoa eta Ukrainiako gatazkaren ondorioz energia efizientzia eta berriztigarrietako trantsizioaren beharra. Eta azkenik joera ekonomiko eta teknologikoak. Lehendakariak azpimarratu nahi izan du munduko hazkunde ekonomikoa ziurgabetasun handiaren mende dagoela. Egoera horren aurrean, azaldu duenez, pertsonak ardatz izan da, funtsezkoa da erakundeak indartzea, baita erakundeen eta gizartearen arteko elkarrenkintza ere. Bestalde, Iñigo Urkulluk aipatu ditu legealdi erdi honetan egin diren ekarpenak, baita etorkizuneko erronkak ere. Besteak beste, azpimarratu du lankidetzan oinarritutako gobernantza ezinbestekoa dela egungo testu inguruan, eta ibilbide horrek 3 mugarri dituela: aurrekontuak, legegintza programa eta herri akordioak. Basolazaldian zehar ordu batetik aurrera sakonduko dugu Legebiltzarrak goizean zehar emandakoan Miguel Aizpuru eta Carlos Renedo solaskideekin. Eta eguneko beste lerroburu nagusietakoa bada Errusiari buruzkoa. Vladimir Putin, Errusiako presidenteak 300.000 erreserbista mobilizatzeko agindu izanak alarmak piztu ditu nazioartean. Iragarpena egin du Donbaseko Errusiaren aldeko agintariek erreferenduma deitu atarian. Herritarrek Errusiarekiko balizko atxikimendua erabakitzeko egunak izango dituztelako bihartik aurrera. Emaitzok ez dituztela onartuko hartarazi dute Estatu Batuek eta Europako Batasunak. Errusiatik irteteko ahaleginak biderkatu dira azken orduotan eta hegaldien prezioak izugarri garestitu dira, bidaiak ordu gutxitan agortu dira gainera. Joe Biden, Amerikako Estatu Batuetako presidenteak, Nazio Batuen Segurtasun Kontseilua erreformatzeko beharra aldarrikatu du asteazken honetan. Eta 27ek Errusiaren aurkako zigor berriak ezartzea adostu dute Putinek ezarritako mobilizazioaren ostean.
Eta gurera itzulita, Mercedes multinazionalak Gasteizen duen lantegia handitzeko eta sendotzeko proposamena aurkeztu dio Gorka Urtaran alkateari. Industriagune berriak 23 hektarea izango ditu eta ez du eraginik izango Erastun Berdearen naturgunean. Orain dagokigu proiektu hau martxan jartzea eta hirigintza aldaketa guzti horiek planteatzea ahalik eta azkar. Eta ArcelorMittal enpresak estatu maila osoan ezarri nahi duen lan erregulazio espedientari buruz negoziatzen jarraitzen dute. ArcelorMittaleko zuzendaritzak enplegu regulazio espedientea proposatu du Espainiako estatu osoan. Espedientea eztabaidatzeko negoziazio batzordea eratu du enpresak eta bertan ELA, LAB, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek parte hartzen dute. Asteazken eta ostegun bitartean batzarrak izan dituzte sindikatuek zuzendaritzarekin eta adibidez asteazkeneko bilera emaitzarik gabekoa izan zela salatu duelak. Emaitzarik gabeko bilera bat izan zen. Ostegunekoan aldiz labek espero du enpresak proposamen bat aurkeztea. Espero dugu datu zehatzagoak egotea eta proposamenen bat negoziaketaren barrenin. Elak berriz ez du esperantzarik. Bilera bat dago, ez daukagu esperantza handik, gure ustetan egin beharko zan lehenengo gauza esperientzia kentzea delako, ez dagoelako inungo arrazoirik. Enplegu erregulazioen arrazoiak argudiatzeko, ArcelorMittaleko zuzendaritzak emandako informazioa eskasa da ELAK eta LABek uhartarazi dutenez, eta horregatik informazio gehiago eskatu dute. Informazio askoz gehiago behar degula, lan kargei buruz, lan zentru bakoitzeko informazioa eskatzen dugu, abuztuaren 31 arteko kontuak ere bai. Izan ere, sindikatuek argi dute enpresak ez dituela arrazoi ekonomikoak erregulazio espedienterik ezartzeko, eta horren adierazle da 2021 13.000 milioi euroko irabaziak izan zituela, eta aurtengo lehendabiziko hilabeteetan errekorreko irabaziak izan dituela gainera. Eta datu ekonomikoak bakarrikan nahi ditugu ikustarazteko dituzten onura erraldoiak horiek asumitzeko inongo arazoa ez dutela ematen, langileak etxera bialdi gabe. Edo nola ere negoziazioak jarraitzen du, sindikatuek baina uste dute Arcelorreko zuzendaritzak bere horretan jarraituko duela. Gaiz aldatuta, ostegun honetan jakinaraziko da 32 urte gatibu daramatzaten Jakes Esnal eta Jon Parot euskal presoek baldintzapeko askatasuna eskuratuko duten ala ez. Bizitza osorako zigorra jaso arren, bai Esnalek eta bai Parotek segurtasun epea gainditu duten arren, baldintzapean aske geratzeko aukera ez da inoiz gauzatu. Gauzak horrela, gaur ezagutuko diren erabakiek konponbide prozesua markatu dezaketela ohartaraziz, elkarretaratzeak deitu dituzte bakegileek eta bakebideak.
Rodolfo Martín Villa, ministro frankista ohia ez auzipetzea erabaki du Argentinako auzitegi gorenak. Gizarteriaren aurkako krimenak egotzi zizkioten zenbait elkarteek, Gasteizko martxoaren 3ko sarrazkian eta 78ko Sanferminetan, German Rodriguezen hilketan izan zuen jokabidearengatik, baina Argentinako justiziak ez du ikusten egokitzatutako delituen eta egiletzaren inguruko froga zuzen edo zeharkakorik. Martxoak 3 elkarteak desadostasuna azaldu du, ministroia ez auzipetzeko erabakiarekin, une honetan auzipetua ez bada ere, Argentinako kereian inputatuta jarraitzen duela gogorarazi dute gizarteriaren aurkako krimenen testuinguruan egindako 12 giza hilketengatik. Gai saldatuta beste lerroburu bat biharamuneko pilula doainik eta errezetarik gabe eskuratu ahalko dute emakume guztiek Ipar Euskal Herrian urritik aurrera orain arte 26 urtetik berakoentzat soilik izan da doakoa. Energia berriztagarriekin lotuta energia komunitate berria iragarri dute Lasarte horian 1000 erabiltzaile onurtzeko zedearekin. Xehetasun gehiagoren berri izateko Udan Arbeo lankidea dugu bestaldean. Udane, eguerdion, zertan datza proiektu berriak? Estrategikoki kokatutako 6 instalazio izango dira Lasarte horian sortuko duten energia komunitate berrian. Eta bertan panel fotovoltaikoak jarriko dituzte. Horien bidez autokontsumorako erregimenean udalerriko eremu eta auzo guztietara energia garbia eta berriztagarria eramatea bermatuko dela ziurtatu dute eta aurreikuspenen arabera udalerriko 1000 familia eta denda hornituko ditu proiektu honek. Horren bidez, argindarraren fakturan 130 aurrezteko aukera izango dute herritarrek. Milioi eta erdi euroko inbertsioa bitarte Lasarte horian energia komunitate bat sortuko dute. Udalerriko ia biztanle guztientzat energia trantsizioa ziurtatuko duen Euskal Autonomia Erkidegoko lehen tokiko energia komunitatea izango da. Estrategikoki kokatutako 6 instalazio izango dira eta bertan panel fotovoltaikoa jarriko dira. Horien bidez, autokontsumorako erregimenean udalerriko auzo eta eremu guztietara energia garbi eta berriztagarria eramatea bermatuko dela ziurtatzen da. Aurreikuspenen arabera, udalerriko 1000 familia eta denda hornituko ditu, eta horri esker argindarraren fakturan 130 aurreztuko dute. Plakak eremu hauetan jarriko dira, Michelin kirolgunean, Garaiko etxea Landaberri ikastolan, Sasoeta ikastolan, Zumabur ikastetxe publikoan, Zabal eta Frontoian eta Basaundi auzoan. Horrelako proiektuen garrantzia azpimarratu du Jaurlaritzak. Autokonsumorako komunitate energetikoak herritarren parte hartze aktiboa ate ireki bat dira eta apustu jasangarri bat dira ingurumenaren, gizartearen eta ekonomiaren aldetik. Azpimarratzekoa da gainera, Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak energia mendekotasun handia dutela, 190tik gorakoa. Horri konponbidea eman nahi dio Jaurlaritzak. Egoera konplexuan bizi gara eta horrek eskura ditugun energia baliabideak eraginkortasunez kudeatzea derrigortzen gaitu. Ildo horretan antzeko ezaugarriak dituen instalazio bat bultzatuko du Basaundi Baiaran. 850.000 euro gehiago inbertituko ditu 1100 metro karratuko eremu batean 276 eguzki plaka jartzeko aukera emango duen instalazio bat erekitzeko udal lurzoruan. Azken horien helburua Euskadiko eraikinen deskarbonizazioan aurrera pausuak ematea da. Autokontsumorako energia komunitatearen proiektua Basaundi auzoan bertan.
Gipuzkoako Foru Aldundiak azaldu duenez era berean bateriak instalatuko dira, gehiegizko energia bildu eta biltegratu ahal izateko, eta horrela baliabidea ahalik eta hobekien optimizatzeko. Bestalde, Fridays for Future kolektiboa ostiral honetan mobilizatuko da, klimaren aldeko greba globala dela eta urtero egiten den greba da hori, eta energiaren demokratizazioa eta lurralde autosufizientea izango ditu lelotzat. Udane Arbeo, zu Donostian zaude, zer gehiago dakigu mobilizazioaren inguruan? Donostiko eta Iruñeko Fridays for Future mugimendua ostiral honetan mobilizatuko da klimaren aldeko greba globala dela eta urtero mundu mailan deitzen den greba da hau eta energiaren demokratizazioa eta lurralde autosufizientea izango dituzte lelotzat. Fridays for Future mugimendua gogorarazi du inoizko udarik beroena izan dugula eta suteek milaka hektarea erreomen dituzte aurtengo uda honetan ere. Hori hala, krisi energetiko gogor batek kolpatu gaituela adierazi dute eta ezegonkortasun politiko eta sozial honen aurrean herritarrak mobilizatzera deitu dituzte. Iruñean arratsaldeko 6:00 ekingo diote Meriendades plazatik mobilizazioari eta Donostian berriz arratsaldeko 6:00 Bulebarren. Eta astebete barru, ekotopaketei ekingo diete Portugaleten krisi ekosozialaren inguruan hausnartzeko bilduko dira hain zuzen, zenolako jardunaldiak izango dira Udane. Zenbait eragilek ekotopaketak antolatu dituzte iraiaren bukaera aldera Portugaleten azken krisia gure garaia lelopean. Krisi ekologikoa erdigunan jarriz, Euskal Herrian zein aldaketa egin beharko genituzkeen izango dute hausnartzeko izpide eta zenbait elkarte ekologista unibertsitate irakasle, nekazari eta beste zenbait eragile izango dira bertan. Baina, beraiek esan bezala mundu guztiari dei egiten diote bertaratzeko. Portugaleteko merkatuan eta Sastraka gaztetxean izango dute ekotopaketa hauek bere tokia eta bertan mahai inguru eztabaida edota beste zenbait hitzaldi egingo dituzte musika emanaldiez gain eta gogoratu izen emateak oraindik irekita jarraitzen duela. Krisi sistemiko batean sartzen hasita gaudela eta planetaren muga gertu daudela ikusita aldaketa bila dator ekotopaketak. Bizi dugun krisi ekosoziala erdigunean jarriz eta Euskal Herrian aldaketa bultzatzeko modu ez hausnartzeko jardunaldiak antolatu dituzte hilaren 30 hasi eta urriaren 2 bitartean Portugaleten. Gertatzen ari dena hitz egin beharra dagoela iritzita. Egiten duguna alda krisi ekologikoa gerarazteko egin dezakegun guztia. Mundu guztiarentzako irekiak izango dira jardunaldiak eta horietan zenbait elkarte ekologistek, unibertsitate irakaslek, nekazarik eta beste eragile batzuek hartuko dute parte. Azken krisiak gure garaia lelopean. Portugaleteko merkatuan eta Sastraka gaztetxean egingo dituzte eta egitarau zabala aurkeztu dute jada. Hitzaldi, mahai inguru eta eztabaidaekin batera musika emanaldiak eta bestelako ekitaldiak ere egingo dituzte. Arazoa globalak izanik ere Euskal Herrian aldaketa eragiteko zer egin behar den izango dute mintzagai ekotopaketetan. Baita xede hori lortze aldera tresna berri bat beharrote den ere. Arazo ekosozialek irtenbide ekosozialak dituzte. Ekotopaketak iragartzen dituen afisan zurezko pieza batzuk agertzen dira. Amiltzar dagoen dorre bat osatzen dutenak. Gaur egungo egoeraren metafora egokia izan daitekela uste dute antolatzaileek. Jendartea egurrezko piezekin egindako dorre horietako baten modukoa da. Altua eta ezegonkorra, oso euskorra. Ez dezagun ahaztu, labe garaienak ere erdoilak hartu zituen eta Imperio handiak erortzen dira. Aldaketen garaiak datoz eta ez gaude prest. Egurrezko dorraren iduria hautatu dugu, jengarena. Gure etxea erortzeko zorian egon daitekelako. Ekiteko garaia dela aintzat harturik aldaketa bila datoz. Horiek hala gertatzen ari denaren tamainaz jabetu eta olatu ekologistara batu nahi duen orok izena eman dezake ekotopaketen webgunean, edota komunikazioa abildua ekotopaketak.eus helbidera idatziz. Irtenbide ekosozialak dituzte. Eta kulturari salto eginda, bihar Donosteko Belodromoa bete egingo da mundu mailako estreinaldi batekin zinemaldian. Fermin Muguruza zinema pantailetara itzuliko da Black is Beltza 2 Ainoa animaziozko film berriarekin. Sarrerak dagoeneko agertu dira, baina azken aukera bat egongo da bihar bertan Lehiatilan. Amanda nire ama, Bolivian hil zuten. Nita zaurdun zegoela. Manes nire aita,
desagertarazi egin zuten Nikaraguan. Ay, Nicaragua, Nicaragüita, la flor más linda de mi querer. 1988 urtea da. Ainhoa dut izena, eta 21 urte betetzear nago. Garaia aldu da, egia jakiteko. Baita mendeku hartzeko ere. Eta Boga Garagardo ezagunak berriak dakartza hain zuzen ere zinemaldirako. Hain zuzen, Fermin Muguruzaren Black is Beltza bi Ainhoa film berriaren proiekziorako garagardo batekin datoz. Urtzi ugalde dugu bat pantaiaren bestalboan. Eguerdion, Urtzi? Ez dakite, zuk entzuten hauzu, baina nik ez zaitut entzuten, ez dakite arazorik dagoen. Ez, bai, saiatuko gara berriro ere zurekin berriro konektatzen Urtzi, orain arte, esan dakoa, orain saiatuko gara berriro ere Urtzirekin berriro ere konektatzen, Boga Garagardoak dakartzan berrikuntza horietaz hitz egiteko, eta Black is Beltza bi, Ainhoa filma, ari garela, baita ere aipatu beharrekoa, musika zuzenean saioa gaur itzuliko delako 11 telebistara, eta hain zuzen ere horixe bera, soinu banda hori, filmaren soinu banda izango dutelako izpideko, eta hemen daukagu pantaiaren beste alboan. Eguerdion. Eguerdion. Aipatu dugu ezta, bihar estreinaldi mundiala Donostako Belodromoan, Fermin Muguruzaren Black is Beltza bi Ainhoa film berri horrekin, eta soinu bandak ere garrantzi berezi hartzen duela film honetan. Hoxe da, Black is Beltza Ainhoa pelikula soinu bandaren aurkezpenan izan ginen, pasaden astean, eta prestatu dugu reportaje mardul bat, non soinu bandaren inguruan ariko garen, Fermin Muguruzarekin hitz egingo dugu, Mursegorekin arituko gara ere, bai eta Elkar disketxeko arduradunekin, eta guztiekin batera argazki bat ingo dugu soinu bandaren inguruan, ez? 28 kantuz osaturiko vinilo bikoitza da gure erreportajaren sustrai nagusia, eta bertan filman agertzen diren kantuen inguruan arituko gara. Eta zen nolako kantuak dira, zer bana ibiltzen du, aipatu du berri duzun vinilo bikoitza horrek? Bueno, azteko esan daiteke bi zutabe nagusietan banatua dagoela bilduma hau, alde batetik Euskal Herriko kantuak dute protagonismo nagusi bat, batez ere 80 hamarkadako kantuak islatzen dira, agertzen dira, aipatu behar da, 1988 urtean kokatua dagoela honako pelikula, eta zentzu horretan, bai aurrekariak, esaterako Imanol edo Mikel Laboa, eta bai garai hortan puri-puria zegoen rockaren isla nagusia dela, ez? Bide horretan, Kortatu, Zikatriz, Rip, edo Barrikada taldeen kantak agertzen dira disko bilduma honetan, eta beste aldetik ere badago nazioarteko sekzio bat, o nazioarteko kantu zerrenda bat, non Fermin Muguruzaren ibilderak eta berak ibilitako mundu horietan barna sartzen gaituzten, ez? Esaterako Brenda Navarrete hor dago, Amal Marcus, Masilesun System, Tania Salez, eta bide horretan Palestinera goaz, Afganistanera edo Kubara, ez? Pixkat mundu mailako ibilerak ere hor daude, eta esan bezala aldetik Euskal Herriko kantuak, eta bestetik nazio mailako kantuak. Horixe beraz, Euskal Herriko taldeak baitaren nazioartekoak, ez, lankidetzan Fermin Muguruzarekin batera, film berria, bihar Donostako Belodromoan estreinatuko den Black is Beltza bi Ainhoa hori, baina previa bezala, ez, musika zuzenean saioa gaur, gaueko 10:00, soinu bandari buruz, eskerrik asko Koldo Otamendi. Hoize da, mi esker, gero arte. Gero arte. Eta aipatu bezala film honen bueltan hainbat berritasun badaudelako, eta horietako bat Boga Garagardoak kaleratu duen Garagardoetako bat. Urtzirekin berriro ere konektatuko dugu. Urtzi ugalde, eguerdion? Eguerdion, entzuten hau zue orain? Bai, orain ederto batean. Zuek ere gogotzu zaudete, ez? Biharko eguna heltzeko Belodromoaren estreinaldi horretarako, ezta? Bai, prestaketa danak egiten, pixka soratuta, baina irrikitan egia esan.
Izan ere berrikuntzekin zatozte, eta barran ere berrikuntza horiek dastatzeko aukera izango delako. Bai, proiektua hasi bezain laster, Fermin eta talde guztia hasi zirenean bigarren pelikulagaz, guk ere kaleratu genuen Ainhoa Blakiz beltza garagardoa, pastri estaut estiloko garagardo bat, eta hasi ginen gu gure salmenta kanaletan bideratzen, ez? Eta nolabait komunikazioan ere laguntza hori emoten proiektuari, ez? Eta bihar hor dastatzeko aukera izango da, ez dakit agortuko diren, baina bai, garagardo honez gain, gure garagardo argia eta tosta gaineroan dastatzeko aukera izango da. Filmaren izen berbera duen garagardoa, zenolako basaporea du, edo zenolako esango dugu, bai, nolakoa da garagardoa? Bai, garagardoan, ezin ziteke beste era batera, gradu dekoz, eta dago urra bat. Da potentea da, baina potentea den bezala baita ere filma eta Blakiz beltza proiektu osoa, ezta? Bihar orduan bertaratzen direnei gonbite hori, ez? Blakiz beltza garagardo hori dastatzekoa. 8 urteko ibilbidea duzue dagoeneko, Moga Garagardoko ekoizleek, eta hause adibide bat besterik ez da, ez? Lankidetzen ari zaretelako beste hainbat pertsona eta taldekin ere. Bai, guri beti gustatu izan zaigu, gure balioekin bat egiten dute pertsonekin eta elkartekin eta beste garagardo markekin batera nolabait elkarlanen aritzea. Eta, estilo bereko elkarlan bat adibidez oso sonatua eta oso posik atera ginena, korrikarekin hainbat edizioz egin izan duguna, ez? Eta horrez gain, gure katalogoko garagardoak dauz, urte osoan zeharre dastatu daitezkenak, eta bihar ere dastatuko ditugunak. Lehen ez dut aipatu, baina biharko egunean gure txosnara edo etortzen den lehenengo eunperri, botila bana oparituko diogu, Blakiz beltzako garagardoan botila bana. Así que animatu zaitezte. Horixe, mezu horrekin eta gonbidapen horrekin agortuko zaitugu Urtzi, eskerrik asko gunean izategatik. Bai, zuei eskerrik asko. Esandakoa, gaurkoan atariko bezala musika zuzenean zaioan protagonista Blakiz beltza 2 Fermin Muguruzaren azken film animaziozko film hori, bihar Belodroman estrenatuko dena, eta aurrerapen horrekin utziko zaituztegu, tarte baten ostean itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin, gaurkoan gurekin izango dugun Agore Iturrioz Estila sindikatuko bozeramailea. Orain arte. Euskaraz nola zaten da Black Euskaraz nola zaten da Black Euskaraz How do you say Black in Basque? How do you say Black in Basque? Oroitzen, zer ziren,
Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, tarretarako gaurkoan gurekin daukagu Nagore Iturrioz, Estilaz Hezkuntza Sindikatuko bozeramailea. Eguerdion, ongi etorri. Eguerdion, eskerrik asko. Bueno, gaur Eusko Jaurlaritzari begira, politika orokorreko eztabaidaren hasiera horri begira, herri akordioen islatzat du lehendakariak hezkuntza akordioa, hitzarmen horrek eskola publikoaren papera bermatzen duela errepikatu du berriro ere, zuek aldiz kontrakoa diozu, zer ari da gertatzen? Guk argi dugu honek egiten duen azken finean da, hasieratik esan genduna, ez? Ibilbide horri dauke edo abia puntu bat, zeinean hezkuntza titulartasun publiko eta pribatuko hezkuntzak berdintzen dituen. Orain, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoa deitu duen horretan, ez? Bi sareak berdintzen ditu, hortaz, nolabait, dualtasun hori, gure hezkuntza sistemaren arazorik larriena den dualtasun hori eta segregazioen iturri den hori bermatzen du eta nolabait blindatzen du, ez? Okerren egia esan, azken dokumentuari begira, da lege honek ezer gutxi esaten duela. Hau da, altzan izan hezkuntzan inguruko edozein tratatu neoliberalegia esan. Dokumentuak orokortasunen aritzen da, eta gero hau gauzatzeko benetan dekretuak behar izango dira, bai? Dekretuak eta dekretu horiek ez dira legebiltzarretik pasa beharko, horiek hezkuntza sailak hartu ahalko ditu alde bakarrez, eta gaina dokumentuaren azken xedapenean dien bezala urgentziaz egin ahalko dira. Eta horiek dagoeneko egiten ari dira, naiz eta hutsune legal bat izan, planifikazio dekretu bat badugu, itunen agindu bat ere badugu, eta hauek nabarmen hezkuntza publikoaren kontra egiten dute. Besteak beste, itunen aginduak inbertsio igo du 8,6an, irailaren batetik aurrera ja, 8,6 igo da itunen inbertsioa esan dezagun, naiz eta jaiotze tasak bera egin. Orduan, nabarmena da, bai legeak duen markoarengatik baita dekretuak azaltzen ari denagatik, honek hezkuntza publikoaren kontra egiten duela. Hezkuntza publikoaren kontra eta era berean hezkuntza pribatuaren alde? Bai, hezkuntza pribatuei ahalbidetzen die etorkizuna nola baitez. Hau da, itunak bermatu egin baldin badia datorren 6 urtetarako, naiz eta jaiotze tasa jaitsi, horrek esan nahi du, edukiko duela nolabait berme bat hor jarraitu ahal izateko. Gainera behin eta berriro aipatzen da, itunek lortu ahal izateko eginkizun batzuk izango dituztela edo egin behar batzuk. Baina argi dagoena da, hezkuntza publikoak eta pribatuak titulartasun desberdinak ahalbidetzen dituela gauza desberdinak. Guk ezin ditugu enpresa edo ikastetxe pribatuak hainbat gauza egitera behartu. Adibidez, nik leheno planifikazio dekretua aipatu dut, ez? Planifikazio dekretuan esaten da, lerro bakarreko, talde bakarreko ikastetxeak itxi egingo direla, fusionatu egingo direla, bai? Hori ezin da ikastetxe pribatuetan egin. Hortaz, legeak adibidez sartzen ditu, arautzen ditu gauza gehienak hezkuntza publikoaren ingurukoak dira, ze ezin ditu arautu pribatuaren inguruan. Ez da doakotasuna ere, ez da laikotasuna ere, hori, titularretan esan daiteke, baina gero, enpresa pribatuak eskumena dute kontrataziorako, finantzaziorako, euskerarako, gauza askotarako eskumen propio dute, eta horro ezin da hezkuntza saila sartu. Ikastolak ere itunpekoen talde horretan sartu ditu Eusko Jaurlaritzak, ados zaudete tratamendu horrekin? Ez aldira ba. Diot, titulartasuna pribatua da, ez? Argi dago, eta guk aitortza hori noski egiten dugula, ze sindikatu honek babestu zituen ikastolak bere hasiera horretatik, ez? Argi dago, errealitate politiko eta sozial bati erantzuten ziotela bere garaian, eta diadan bezala guk babestu egin genituen, baina baita ere publikotasuna zutela helburu, ez? Aipatu duzu, publikoaren alde ez duela egiten, behintzat zirriborroak, zein interes egon daitezke horretarako? Hori, nik uste dut, nabarmen gelditu dela itunean adibidez, adostasun zabala irudikatu nahi dela, eskenifikazio bat badagoela, non adostasuna bilatzen den, baina pentsatu beharko genuke nola iritsi algaren adostasun batera hain desberdinak edo hain helburu eta borondate desberdinak dituzten alderdi edo interesen aldean. Ez eta esango ikastetxe publikoak eta pribatuak talkan ari garenik barrokan, nahi bezen ikastolen gatik galdetzen zenean, guk ez dugu ikastolen kontrako borrokarik albidetzen kontrakoa, guk publikoaren alde borrokatzen dugu, baina argi dago interesak askotan kontrajarriak direla. Orduan, ezin da irudikatu publikoaren aldeko lege bat hain
hain pozik dituenak patronal pribatuak, ez? Hezkuntza ituna akordatu zenean, alderdi politiko guztiek egin zuten bat arekin, eta orain Zirriborroarekin desadostasunak egon naiz eta egon, oro har akordio hori betetzen da, ez? Zein irakurketa egiten duzu alderdi politikoen aldetik? Bueno, ikusteko dago zein den ibilbidea, ez da, baina guk argi dugu hezkuntza lege bat behar baldin bada egun, dala dugun arazoa konpontzeko, eta dugun arazoa gure herrietan da segregazioa. Eta naiz eta eremu politikoan bestelako erabakiak hartu, herrietan ditugun arazoak mantendu egingo dira, eta hori herritarrek ikusi egingo dute. Hortaz, guretzat ulergaitza da herri hondako ezkerrak ez egitea autu bat hezkuntza publikoaren alde, eta uste dugu herriak kontutan izango duela hori, ez? Diodan bezala, gatazka honek herri kohesioan duelako eragina, eta hartzen edien erabaki hauek ez dutelako gatazka hori konponduko. Beraz esango zenuke ez dutela zuekin harremanik izan gehiegi lege honi bide emateko, ez dene dute zein punturarainoko harremana edo eragina izan duzu sindikatuek edo herri eragileek honetan? Galdera hau erantzutea askotan kosta egiten zaize harremana eta eraginkortasuna zer da nahien desberdin duen barko genuke, ez? Behin da berriro galdetzen diguzue komunikabidetatik harremana dugun hezkuntza sailarekin edo harremana dugun alderdi politikoekin, eta hitz egiteak beak ez du bermatzen eraginkorrak izango garenik, ez? Nik uste hemen bai irudikatu dela eta gure aldetik noski ahal izan dugun guztietan eman zaizkigun ere txiki guztietan egon gara gure alegazioak egiten, gure ekarpenak egiten, baina gero ez da aintzat hartu esan duguna, ez? Da orduan, nik uste dut argi dagoela abia puntua hemen bat dela, eta irudikatu nahi baldin bada abia puntu hori izanik beste gauza guztiak bermatu aldirela, hori ezinezkoa dela, eta horrekin bat egiten duen ezkerreko alderdiak nik uste dut edo engainatua dago edo engainatu nahi gaitu. Beraz, bidea eraldatzeko aukerarik ikusten duzue, kontzeptuen gai bat baldin bada, ala oinarrizko erronka handiagoa da? Nik uste dut oinarrizko abia puntua dela oker dagoena, baino guk noski ez dugu amore ematen eta hori eraldatu daitekela pentsatzen dugu besteak beste uste dugulako hezkuntza komunitateak argi duela Euskal Eskola Publikoa dela herri honek behar duen etorkizuna. Orduan, hori horrela uste dugu gauzak aldatzeko aukerak baditugula eta uste dugu gainea ozen hitz egiteko prest dagoen hezkuntza komunitate indartsu badugula. Zer nahi bildu beharko duke Zirriborroak edo hezkuntza legeak eskola publikoa indartzeko? Guk behin eta berriro azaldu ditugu hainbat tokitan da, ez bakarrik guk, diodan bezala hezkuntza komunitateko beste eragile batzuk ere eta jaramonik ez zaigu egin, baino zehaztapen asko, jarri halko genituzke mahai gaina, baino xume batzuk hemen aipatzearren, adibidez, matrikulazio leihatila bakarra beharko litzateke, ez? Oen matrikulazioa bakarra izango dela esaten da, baina ez dago matrikulazio leihatila bakarra jasota dokumentuan, orduan hori ezingo da egin, ez? Hori batetik. Eta gero bestetik egin beharko litzateke da planifikazioan eragin. Bai, daukegu jaiotze tasa dana da, eta egun daukeguna da, gure diru publiko zornitzen dian ikastetxe guztietatik soilik 40% diala ikastetxe publikoen ikasleak esan dezagun, ez? Ez da 40% iristen. Orduan egin behar dena da, nolabait, eskaintza pribatuarena mugatu eta publikoaren eskaintza edo perimetroa handitu. Adibidez, hori litzateke neurri bat. Eta hori zehaztasun osoz jarri daiteke, badirudi gai teknikoa, baina guretzat nahiko sinplea da, edo ikastetxe publikoen presentzia bermatu herrialde guztietan, egun ez dago herrialde guztietan. Holako neurri oso zehatzak hartu daitezke, baina ez daude hemen jasota. Ez da Euskal Eskola Publikorako plan estrategiko bat ere, esan zan hori bere garaien bazegoen, baina mendik ere desagertu egin da. Beraz, zuen ustez hezkuntza itunean adostu zena, betetzen ari da? Bai, egin batean bai. Hau da, bada egia, hasiera batean, dokumentu bat zegoela eta horren gainean ekarpen txiki batzuk egin ziala, agian hainbat alderdi baretu zituena eta adostasuna lortzeko balio izan zutenak, baina errealitatea eta espiritua guri ustez da bi sareak berdinduna izatea hauen etorkizuna bermatzeko hasieran esan dudana, ez? Orduan, guretzat espiritu hori bai mantentzen da.
Doakotasunaren arira, kuotak kobratzeari utzi beharko dizkiote itunpeko ikastetxek edo pribatuek, neurri hori dela den ez dela berria salatu izan duzue. Bai, uste gu hemen egia ez dian gauza asko ere esaten direla batzutan, eta tentu zibili behar daukagu, ze komunikabideetan gauza saltzen ari da gure ustez ez duena errealitaterik izar ikusirik ez. Doakotasuna berez araututa dago orain dela 40 urte. Bai, eta ez da betetzen. Nahiz eta joan den urtean ere honekin bueltaka ibili mundu guztia, aurten irailaren batean bete gabe jarraitzen du, bai. Zer gertatzen da horrekin, behartuko balituzkete ere, eta hori zaila izango litzateke, badaude bestelako zerrikitu batzuk, izan garraioa, izan txandalen kostea, izan irterak, alako gainkoste batzuk badaude. Hori ezingo dugu sekula saiestu, zeguk ulertu behar duguna da, ikastetxe pribatuak lehiakortasun logikan funtzionatzen duten, enpresa pribatuak bezala. Orduan, beraiek egingo dutena beti da, gehiago eskaini nahi izan. Zakit, adibide bat jartzeko tarte bat duan, baina guk adibidez, itunpekoen soldatak, langileen soldatak, zuzenean ordaintzen ditu, ordain eskuordetuaren bitartez ordaintzen ditu hezkuntza sailak, bai? Orduan, 25 ordu, klase emateko lehen hezkuntzan, 25 ordu emateko ordaintzen ditu. Eta haiek 30 ordu ematen dituzte. Horrek suposatzen du langileen prekarizazioa eta bestelako finantziaketa bat. Baina zergatik egiten hori zerbitzu gehiago eman behar duelako. Pistinak ere horregatik daude, bestelako zerbitzu batzuk eman behar ditu. Orduan beti beharko ditu beste diru iturri batzuk lehiatu ahal izateko. Orduan doakotasun hori ezin da ez kontrolatu eta de facto ez da kontrolatzen gaur egun naiz eta araututa. Orduan zergatik sinistuko dugu doakotasun hori batean etorriko dela. Segregazioari aurre egiteko aukerak ere, barne beltzen ditu zirriborroak, idatziz behintzat, zuke aipatu duzu lehen zeago ez, lehiatila bakarraren asunto hori. Dena den, zirriborroak zer dio zehazki? Zer gutxi dio, lehen osan dituzuan bezala, itzpotolo, denak barnebiltzen gaituzten itzpotoloak, ez? Esaten du matrikulazioa, modu orekatuan, eta inklusiboan, eta egingo dela, baina neurri zehatzei erreparatzen bali madigu ez du gauza handirik esaten. Jakin badakigu dekretuen bitartez gero gauzatu alko litzatekela, eta asmoa litzatekela, dakigunez, nolabait zaurgarriak dien ikasle horiek ere ikastetxe itunduetara bideratu, bai? Horretarako bestelako zerrenda bat egingo litzateke, ikasle horiek nahiko estigmatizatuta egongo lirateke eta nahiko behartuta zekitaiek ikastetxe aukeratzeko eskubidea izango luketen, bideratuko lirateke ikastetxe zuzen batera ez. Baina okerrena da, esan dezagun, bai, ikastetxe itunduak behartuta egongo dira zaurgarri batzuk hartzera. Bai, baina hor gertatzen dena da, gero birmatrikulazioa deitzen dugun prozesuak. Dala, ikasle horiek ez diala bertan mantentzen izan berein kapital ekonomiko edo sozialengatik eta urren urtean matrikulatzen dira berriro ere ikastetxe publikoan. Esan nahi duana da, hauek nolabait partxeak dira oinarriz funtzionatzen duen bati konponbidea emateko, eta gaina, hau Katalunian egin da, eta ikusi da ez duela funtzionatu, orduan ez dakit zergatik kopiatzen ditugun halakoak, ez? Hizkuntzari dagokionez ere, zirriborroak aipatzen du derrigorrezko bigarren hezkuntzan, 2 maila izan beharko dutela ikasleek, 2 hizkuntzetan, eredu eleanitzari buruz aritzen dira, zer iruditzen zaizue? Horre, bai, deigarria izan da, ez? Adostasun zabala zegoen, eta hemen ikusi dugu ausardia falta potolo bat egun dela, ez? Irtenbide, irtera profila zehaztearekin ez zu bermatzen benetan hori lortuko denik. Bestelako tresna batzuk jarri behar dituzu eta baliabide batzuk. Bereziki hori lortzeko zeintzuk izango diren neurriak, hori da zehaztu behar dena. Eta hemen esaten dena da ikastetxearen hizkuntza proiektuaren baitan utziko dela, eta, eremu soziolinguistikoak eragin menpean eta bar. Guk uste dugu euskaraz dela hautazkoa. Hezkuntzaren eginkizunik esanguratsuena da euskalduntzea. Hori izan da gainera, Euskal Eskola Publikoak azken 30 urtetan bereziki izan duen, gehien euskaldundu duena, ez? Orduan, ez dugu uste, adibidez, ikastetxe itunduen baitan utzi daitekenik edo beraien hizkuntza proiektuaren arabera. Euskaran nahitan nahizkoa izan behar dauket, ze hori da hezkuntzaren helburua, euskalduntzea. Hezkuntza legea egiteko hartu den ibilbide guzti hau, nola definituko zenukete? Nik uste irudikatu nahi izan dela parte hartzailea izan dela bezala, ez? Eta ia da, guk entzuteko bereziki
eta noizbait hitz egiteko aukera izan dugula, baita idatziz alegazioak bidaltzeko, ez? Baina horrek ez du esaten prozesua parte hartzailea denik. Horrek esan nahi du, baten aukera izan dugunik, ez? Guri ustez hau alde bakarrekoz jorratu den prozesu bat izan da, hasieratik jakina izan zein zan helburua, eta gu noski ez dira sentitzen ordezkatuta lege honengatik, eta ez dugu sentitzen honen parte izan garenik. Eta horren parte izatea gustatuko litzaizuke? Gustatuko litzaiguke honen parte izatea eta bereziki hezkuntzak ez guk esaten dugulako. Eragile askok esaten dutelako eta ikerketa askok esaten dute sistema duala dela segregazioaren oinarria. Eta gu dakigu hori dela dugun arazorik larriena. Hori konpontzera bideratu beharko litzateke. Eta hori da guk egin nahiko genukena, ez gu bakarrik. Uste dugu hezkuntza komunitateak eta gure gurasoak eta gure ikastetxeak ere bai. Eta zein bide hartuko duzu orduan, hemendik aurrera? Gu saiatuko gea ahalik eta eraginkorrenak izaten eta horretarako alditugun aliantza guztiak bilatuko ditugu, baina bestela ere guk argi dugu, guk lege honen kontra borrokatzeko indarra badugula, momentu historikoa da eta uste dut gure gizarteak merezi duela. Mobilizazioak egitea ere mahai gainean daukazue? Noski mahai gainean, edo zer eskola ditugun tresna guztiak erabiliko ditugu, zadiodan bezala gure erantzunkizuna ere bada. Nagore Iturrioz, Estela Sindikatuko bozera maila, eskerrik asko, gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte baten ondoren itzuliko gara, egunero bezala solasaldiari heltzeko, gaurkoan gurekin izango ditugu Miguel Aizpuru eta Carlos Renedo. Orain arte. Azalekoa, muina ere aldatzen da pentsaera, munduan den aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz. Eskuz esku aldatzen du, dirdira diamanteak, txoriak abia eta arnasa amoranteak, ibiltariak bidea aldatu egiten du maiz, den aldatzen da beraz, ez horritu aldatzen banaiz. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Gau ez aldatzen da aldez, euskiaren sarea, uda berrian soinekoz, aldatzen da landarea, piztiak iak jezeta, ama mazarrak bisaiz, den aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Urdea ez da aldatzen, ez zergatik nire grina, nire herriaren memoria, nire jendearen mina. Bat aldatu zenak bihar, aldatzen segi bezala,
Baraje urrunotan ni aldatu naizen bezala. Dena aldatzen da. En México se sigue negando a los pueblos originarios el derecho a la autonomía, el derecho a existir, y nosotras hoy queremos vivir otra historia. Nos rebelamos y decimos basta. Hoy aquí queremos decirles que nos tienen miedo porque no les tenemos miedo, porque a pesar de sus amenazas y sus calumnias, de sus hostigamientos, seguimos caminando hacia un sol que pensamos brilla con fuerza. Nosotros, nosotras, somos el resultado de muchas luchas. Llevamos en la sangre la herencia guerrera de nuestras abuelas. Nuestras raíces nos los exigen y nuestras hijas nos lo gritan. Hermanos, hermanas, abramos el corazón como una flor que espera el rayo de sol por las mañanas. Sembremos sueños y cosechemos esperanzas, recordando que esa construcción solo se puede hacer abajo, a la izquierda y del lado del corazón. Mesoamerikako katuz munduan erritrikarekin egin zenuen moduan. Ja cariño, oroimenean beti. Ja cariño. Estatuaren menpe diren eskustela. Beti zure hitzak ez dira galduko, jakinduria horri nola eginuko, eskertuz gure harimada sentatuko. Ametxak eren lotzeko txaropena, Iuzabi herritik datorren kemena, ez dugu aztuko zure irakaspena. Beti kasi lantzen askatasuna, ezkerreko aldean jarriz pintasuna, bihotza entzun erraikiko da etorkizuna.
Iesiak negatziak ez dira Ez berzi Espainiak ez berezia Ez berzi Espainiak ene azaldi Ez da dinune izpirik igaro Ez berzi Espainiak ene zanietatik Bekietatik ez dezan nortzezku bila Zietik zartzen igaro Zurekin izateko desiru Zurekin izateko desiru Na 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 Zurekin izateko ikara Zurekin izateko desiru Na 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 Zurekin izateko desiru Zurekin izateko desiru Na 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 Zurekin izateko ikara Zurekin izateko desiru Na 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 Egunon Olege solasaldiari bide emango diogu, horretarako gaurko gonbidatuak ditugu Miguel Aizpuru, eguerdion. Eguerdion, zer moduz? Eta Carlos Renedo, kaixo. Eguerdion. Urte politikoari buruz hitz egiten hasiko dugu eguna, noski, gaur goizean eman dioterako hasiera Eusko Legebiltzarrean urte politikoari 2 orduz aritu da Iñigo Urkullu lehendakaria hitz egiten goizean eta arratsaldean ordu bitardietatik aurrera talde parlamentarioen txanda izango da, hitza hartuko dute. Eta ziurgabetasunak baldintzatutako egoera batean, ez? Dator urte politikoaren hasiera hau, ziurgabetasuna da hain zuzen ere behin eta berriro Urkullu lehendakariak errepikatu duen hitzetako bat. Zuk, Miguel, jarraitu duzu, ez, goizekoa? Bai, egon naiz, zenolako sentsazioa? Pizka bat lehendakariaren hitzaldia entzuten, eta egia da, ziurgabetasun hori mahai gainean dago, ze, bizi dugun egoera, krisi egoera da, zentzu guztietan, ez da, krisi soziala, ekonomikoa, eta, pandemiatik zetorren egoera hau, Ukrainiako gerrarekin okerrerantz junda, ez, eta orain, esango nuke, klase politikoen eta instituzioen helburua, nolabait krisi egoera hori borrokatzea da, eta errezetak bilatzea, pizka baten klase langileen eta gehien sufritzen dutenen egoera, laguntzen saiatzeko ez da, baina egia da, Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan, tresnak limitatuak direla, ez da, eta modu batean, erremintea horrekin jokatu behar da, eta gero ikusi beharko dugu ere, talde politikoak legebiltzarran zenolako arduratsuak direnala ez, akordio zabalera, herri akordioetara heltzeko, ez da, eta lehendakariak mahai gainean jarri ditu 5 itun horiek, eta ikusi beharko dugu nola negoziatzen diren, akordioa posible dan ala ez, eta hori izango da, esango nuke, hurrengo kurtsoko dinamika, ez da, legebiltzarrean, eta gainera klima elektoral batean, ze maiatzean daukagu foru eta udal hauteskundeak, eta hasi da bebai
hautagaien dantza hori, azken orduetan, ikusiko dugu nola baldintzatzen duen honek kurtso politikoa. Bai, kontzeptu nagusinetako bat hori ziurgabetasuna, ez da berria, ez da kurtso politikoaren hasieran ezan den gaietako bat da, baina aspalditik datorren ohartarazpena ere ez, ekaitzari buruz, ekaitza datorrela hori barrepikatu digutelako, baina eta berriro, Eusko Jaurlaritzatik, ez dakite zuk nola ikusten duzu, zen nolako mezua bidali nahi duten honekin? Nik egia esan ez dut jarretu, ez egon naiz lanean orentxe arte, egia da goizean jarretu irratian hasi aurretik, eta jaipatzen ziren horiek izango zirela, ez, mantra, aspalitik datoz mantra horiek, ez, datorrela ekaitza, hori krisia datorrela eta hor gaude iragartzen, eta horren aurrean akordio zabalak, lankidetza, ez, olako mantra berriak. Orduan, nik uste dut ez dakit olako egia da, erronka berriei erantzuteko egon marko dira herri akordioak, baina ez dakite guztion helmuga berdina da, eta ez dakite posible izango den, egon da gainera sartuta ziklo elektoral berri batean eta jakin da segurazki, ez? Mikelek esan duen moduan, interesak izango dira igual kontrajarriak, ez? Klase batzuen interesak edo langileen klaseen interesak eta horrela, eta beste batzuen interesak ezin dire izan bateragarriak, orduan ez dakit lankidetza hori norarte gauzatu algo den, baina, ematen du hori dela egun dagoen mantra. Ituna, akordioa... Bai, gogoratu behar du bebai, azkeneko kurtsoan akordio nagusiak egon zirela, adibidez aurrekontuen akordio historiko hori Aiota eta EH Bilduren artean, edota hezkuntza oinarrietan egon zen kontsentsu zabal hori, lau talde nagusien artean legebiltzarrean, baina argi dago, aldaera bat dagoela kurtso honetan eta udal eta foru autoeskundeak dauz. Orduan ikusi beharko dugu, zenolako influentzia eukiko duen elektoralismo honek, balantzan taldek jarri beharko dituzte, ze daukan pisu gehiago hauteskundera juteko lasterketa elektoral hori, ala bestalde arduratsua izatea eta krisia edo borrokatzeko akordioak bilatzeanik. Taldeak entzunda, erreakzioak entzunda lehen irratian. Uste dut, beraiek badira, talde ia guztiak direla konsiente akordio zabalak beharko direa. Orduan esango nuke, printzipioz elektoralismo horrek ez duela hainbeste influentzia izango, zeren eta akordio zabalen behar hori dago kurtso honetan, krisi egoera latxa edo latxari aurre egiteko. Dena den, Carlosek aipatzen zuen lehenago ere interes talka horiek, Iñigo Urkullu lehendakariak berak herri itunak aipatzen dituenean, edo akordio zabalak egitaren behar hori aipatzen duenean, zinezgarria da zuretzako? Niretzako ez dakite esaten gauden egiten taktika politiko batetik teoria politiko bat, hau da. Ez dakit jendarteak eskertzen duela egotea akordioak, olako egoera baten aurrean ez egotea talka politiko handirik eta eskertzen du, akordioak eta izatea eta horregatik ere alderdiek hori nahi dute transmititu edo horretarako prese dauden. Ez dakit hola den, ea gauden erantzuten, hain zuzen ere, elektoralismo bati, hau da, gero ez hainbat hautesle bai posik egoteko edo ez zigortzeko, hori izatea alderdi guztien jarduera, prest gaude itunak egiteko eta akordioak egiteko. Baina nik uste dut hori bakoitzak baduela bere interes, ez bakarrik elektorala, bere interes ere bai, bakoitzak dauka bere politika egiteko modua, eredua eta helburu konkretuak. Eta ez dut ustein erreza denik gero akordio gauzatze, edo igual argazkian egitea bai da erreza, baina gero gauzatzen direnean berehala etortzen dira beste joku batzuk eta beste bidea. Inizion nago denetarik ikusiko dugula, lehendakariak akordio herri akordio jarri ditu mai gainean eta inizior nago bostak ez ditugula ikusiko. Adibidez, hezkuntza legea nahiko aurreratuta dago eta inizior nago akordio zabal bat egongo dela azkenian, baina beste kontu batzuekin, adibidez aurre kontu berriekin, ez dugu ikusten iazko kurtsoan egon zan kontsentsu nagusi hori Aiota eta EH Bilduren
artean, ezta? Ze bakoitzak bai, bere lerroa dauka, bere objektiboak eta hauteskundera juteko, diskurtso bat, ezta? Eta azkenian modu batean aldendu behar dira, ezta? Alderdiak. Egia da, egoera honek kontsentsurako bide hori errasten duela, baina azkenian hautesleek esango dute, ze ezberdintasun dago, ez dakit, EH Bildu, Podemos eta EAJaren artean, gai garrantzitu guztietan, ados dauzenian eta akordio zabala beti heltzen dauzenian. Orduan, talka politiko hori ikusiko dugu ere. Ikusteko dago, ez, indar batze horiek posible izango ote diren, momentuz lehendakariak gorepatu egin du orain arteko EAJaren eta PSren arteko elkarlan hori, akordio hori, eta beste talde parlamentarioei eskua luzatu die akordio zabal horiek erdiesteko. Ez ematen du, ez dakit, ematen duen binomi hori EAJ eta PSren artekoa bana ezina dela. Bueno, orain arte, holan izan da, ezagutzen ditugun administrazio gehienetan, ez bakarrik parlamentuan, EAJ eta PS daude udaletxetan, eta bata besteari elkar laguntzen, eta, bueno, ez dakite PS izan alda PNVren muletilla, edo egia da gero adigatzen direnan hauteskundeak, bai inartzen dute mezu hori, bakoitza beraldetik, baina, bueno, gero praktikan, holan jokatu dute, eta nik esango nuke, ez dela asko ezberdintzen bata eta bestearen politika gauza praktikoetan, eta gero, zuk esan duzun da, raroa da egiten zait ere, ez irudikatzea itun batzuk eta horrela, gehiengoa daukatenean PNV eta PSE, eta gero ere ikusi dugunean, argazkian bai, agertzen dela akordioa, baina gero dekretuaren bitartez gobernatzen da, eta dekretuak egiten direnean hori ez dira behar akordioak, eta gobernuak ateratzen du bere dekretua, eta interpretatzen du akordio hori modu konkretu batean, eta hor gero sortzen dira talkak. Orduan, horregatik uste dut ere dagoela behar bat elektorala edo irudikatzeko hori gaudela prest guztien artean erronka berrei aurre egiteko, baina uste dute ikusiko ditugula talka batzuk gero praktikan. Bai, egia da, PSek eta EAJak batzen duten gehiengo absolutu hori, nahiko erosoa dela, ez da, Eusko Jaurlaritzarako eta proiektu guztiak horrela eramateko. Baina askotan nik ikusi dute lehendakaria deseroso, ez da, ez zaio gustatzen rodilloaren kritika horiek, eta beti egon da hor saiesten, saiatzen kritika horiek horregatik, kasu batzuetan, dibidez aurrekontuetan beti eskua zabaldu du eta saiatu da, beste oposizioko talde batekin, berdin zaite EH Bildu edo Elkarrekin Podemos, negoziatzea eta akordioan bilatzea, eta azken kurtsoan lortu zen akordio hori, ez da, EH Bildurekin. Ez dakit posible izango den berriro hori, baina egia da, lehendakariak irudi hori bilatzen duela, ez da, esku zabaltzearen irudia. Sakonago aztertuko dugu datozen minutuetan goizak legebiltzarrean eman duen hori, baina hainzue, badirudi batzuetan pandemia dagoeneko ahaztuta dugula, baina Eusko Legebiltzarrean ez da, musukorik gabeko politika orokorreko lehen plenoa izan da, ziurazko igerri dela ez, ohikoa den azken urtean, ohikoa den, baino jende gehiago ere bertaratu delako ez, eta hain zuzen ere pandemiak utzitako hildakoak oroituz hasi du Iñigo Urkullu lehendakariak hitzartzea. Ez dakit nola hartu duzuen hori? Bai, posgarria da, ez da, normaltasunera itzultzean niko goratzen dut, iazko lehen plenoa, oso arraroa, ambiente arraroa zen, musukoarekin, eta oraindik ere neurri guztiekin indarrean, eta urte bat pasatu da, eta ia ahaztu dugu, modu batean positiboa da. Eta, bai, ezin dugu ahaztu, eta gogoratu behar dugu, bizia galdu zuten guztiak, baina ere, etorkizunera begiratu behar dugu, eta gainera azken egunetan entzun dugu, igual ja azken neurriak bukatuko direla, adibidez musukoa eramatea garraio publikoan, eta bakarrik, ez dela derrigorrezkoa izango, ez da, baizik eta rekomendazio bat, orduan, espero dugu ere etorkizunan, horrelako egoerarik ez errepikatzea, baina ezin dugu, ezin dugu ahaztu eta momenturen batean beste pandemia bat iristea, opzio bat da. Lehendakariak hildo honetan gogoratu du ez eta gorepatu egin du Euskal Erakundek egindako lana eta gizarteak sufritutako guzti hori, baina Osakidetzari ez egin zaizki orain bat kritika azken aldian kontuan hartuta, ez dakite
Bueno, egia da, nahiko asko azten ditugula gauza batzuk, eta egia da, herri honetan pandemia sartu zenean, lehenengo hilabetetan euskal jendartea sentituzun zegoela nahiko bakarrik nun aurrean, eta nik esango nuke dela lehenengo aldia nun ikusi dute gehiengoa begiratzen Madrilera, eta eskatzen mesedez Madriletik erabaki konkretuak, esku hartze zuzenak, eta nik uste izan delako, egia da, egoera berria zela, baina nik uste hartu behar dugula, kasu honetan Eusko Jaurlaritza ez dela izan aitzinaria neurriak hartzen, eta bai ere bai aldi berean argi geratu dela gure osasun sistema publikoaren egoera, langileek esaten duten moduan datorrela atzetik, baina egia da, erabili behar dugunean konturatzen gara, dauden itxaron zerrenda, dagoen overbooking eta nola dagoen egoera. Orduan, bentsate nik uste ondo dagoela, oroitzea eta jakitea zer pasatu dugun eta horrela, baina hobeto dago ere bai neurriak hartzea etorkizun batean berriro baldin bagaude egoera honetan, izateko osasun sistema publiko sendo bat eta lehenengo arreta zerbitzu ere bai indartsu bat. Parentesi txiki bat irekiko dugu zuzen ere gai honi buruz hitz egiteko. Izan ere Munduko Osasun Erakundearen arabera pandemiaren amaiera gertu egon litekelako, 2008ko martxotik izandako heriotza kopuru iritziena erregistratzen ari delako azken asteotan. Pantailaren bestaldean agurtuko dugu Miren Basaras, mikrobiologoa. Eguerdion, Miren. Eguerdion. Esandakoa, ez da, pandemiaren amaiera inoiz baino gertuago Munduko Osasun Erakundearen arabera, baina birusak gurean jarraituko du, gripea bezalako sasoiko gaixotasun bat izatera heltzen ari da orduan? Bueno, badirudi bide horretarantz goazela, ez da, baina bide horreta hori lortzeko oraingoz falta zaigu zerbait. Eta nik uste dut, une honetan behar duguna da, nolabait esateko esfortzu handiak egitea, bereziki, virusaren bilaketa horretan esango genuk. Ez da, positibo horiek detektatzen direnean eta antzematen direnean, bereziki, beraien, ze aldaerekin kutsatuak dauden, aldaera berriak dauden, ala ez dauden, sortzen diren, ala ez, hori guztiak kudeatu egin behar da ahalik eta hoberen. Eta azken txanpa honetan, atzera pausurik berriro ere ez egiteko, zer uste duzu dela beharrezkoa? Alde batetik hori kudeak eta hori, ez da zaintza epidemiologiko hori virusarena ahalik eta indartzuena eta hoberena egitea, eta logikoa den bezala aldaera berriak agertuko balira, edo ditugun aldaerekin pizka bat aldatzen baldin badoaz, ze eragina duten guzti horrek nolabait esateko bereziki gure ospitaletan, ez da? Hau da, behin eta berriro kontrolatu beharko genuke, ea gure ospitalak gainezka dauden ala ez, ea zenbat pertsona hiltzen diren ala ez, zenbat pertsona zainketa intentsiboko unitatera ailegatzen diren ala ez, hau da, guzti hori kudeatu egin beharko genuke ahalik eta hoberen. Gai honetan ere, ezin dugu ahaztu oraindik ere milioika pertsonek dutela COVID iraunkorra edo COVID luzea deituriko hori, ez? Zer dakigu orain arte horri buruz eta ez dakite aurrerapenik izan alden, ez? Pandemia osoan zehar izan dugulako honen berri, baina erantzunak eskazak izan direlako, zalantzak handiak izan direlako. Bai, hori bada nolabait esateko arazo bat, ez da, eta arazo handi bat, ez da, COVID iraunkorra hor zegoen hasieratik, ez da, eta, ikusten dugu zenbat eta pertsona kutsatu gehiago egon, hainbat eta COVID iraunkorra dituzten pertsonak gehiago direla, ez da. Kasu honetan, azken finean, entitate hori, COVID iraunkorraren entitate hori da pertsona batek sintomak dituenean urrengo hilabeteetan eta inkluso urrengo urteetan, gogoratu behar dugu pandemia honetan eta virus honekin ja 3. urtean gaudela, ez da, eta badaude pertsona batzuk hasieratik kutsatu egin zirenak eta momentu honetan ere badituztela sintomak, ez da.
Orduan, guzti hori egin behar dena da, baita ere ondo kudeatu zergatik, sintoma horiek nahiko anitzak, nahiko ugariak direlako, izan daitezkela larruazalekoak, izan daitezke begietakoak, arnazbidekoak, leku ezberdinetakoak edo organo ezberdinetakoak. Beraz, behar dena da, nolabait esateko, osasun arloan kudeak eta arlo guztiak kontutan hartzen dituena, eta pertsona batek hainbat sintoma baldin baditu, ez joatea behin eta berriro mediku batengana esango genuke, eta azken finean guzti hori ez egon kudeatuta, eta behar dena bada nolabait esateko integrazio bat, espezialitate guztien integrazio bat hori ondo kudeatzeko. Azkenik ere, munduko osasun erakundeak beste ohartarazpen bat egin duelako, beste hainbat pandemia gehiago etor daitezkeela, zenbaterainokoa da arriskua? Argi dagoena da arriskoak beti egon dela. Hau da, behin eta berriro izan dugu zientzialeariok arriskoa hor zegoela, eta ez dugu ahaztu behar, guk kudeatu edo pasatu egin ditugula hainbat pandemia. Esate baterako hurbilenetarikoa izan zen 2009 urtean, hau da, orain dela gutxi, gripe ura, udan agertu izan zen gripe uraren pandemia hori. Gertatzen dena da, pandemia ura ezala izan azkenean zorionez gaur egun daukagun pandemia. Lortu egin zalako birusa askoz ere arinago kontrolatzea, eta bar. Beraz, arriskoa hor dago, eta arrisku hori erreala da. Eta gogoratu behar dugu azken urteetan agertu izan diren pandemia guztiak, gehienetan virusengatik izan direla, eta virus horiek zoonotikoak izan direla, hau da, animalitatik pasatutakoak. Beraz, kontutan hartu behar dugu osasun mundu honetan eta osasun arlo honetan ez bakarrik gizakion osasuna, baizik eta askoz ere zabalagoak izan behar gara, eta aipatzen den mundu osoko osasuna kontutan hartu. Ez bakarrik esan dudan bezala gizakiona, baizik eta baita ere animaliena eta baita ere inguru giroa edo ingurumenarena, hau da, nolabait esateko One Health kontzeptu hori edo kontzeptu bakar hori esango genuk, eta, jakinda, arriskoa hor dagoela, esfortzu handiak egin behar dira mundu osoan agertzen denean arazo bat aliketarienen kudeatzeko eta aliketarienen jakiteko horren berri. Argi eta garbi gelditu da orduan hemendik aurrera egin beharreko horiek, eta mezu horrekin agurtuko gara. Miren Basaras, mikrobiologoa, eskerrik asko zetasun guzti hauek emategatik. Eskerrik asko zuen. Pandemia alde batera utzita berriro ere berreskuratuko dugu politika orokorreko eztabaida hori, arestian hitz egiten egon gara, etorkizunera begira planteatzen diren erronkei buruz, herri itunen zailtasun edo posibilitatei buruz, baina baita ere Iñigo Urkullu lehendakariak goizean atzera begira aritu da. Besteak beste, aurreko urteko politika orokorreko bilkuran ezarritako 20 konpromisoak banamanan izendatu ditu, eta hori guztiak bete direla aipatu du. Entzungo dugu Iñigo Urkullu lehendakariak. Garapen egokia dutenak, langabezia 10% baino txikiagoa izatea, barne produktu gordinaren 40% gainditzea industrian eta zerbitzu aurreratuetan, Euskadi genero berdintasunaren indizerik handiena duten Europako 6 herrialdeen artean kokatzea, eskola uztearen tasa 7% beherako izatea eta euskararen ezagutzan eta erabileran aurrera egitea, berotegi efektuko gasen emisioak 10% gutxitzea, ikerketa gehi garapenean konbergentzia lortzea Europako batezbestekoarekin, eta Euskadi desberdintasun sozial txikiena duten Europako herrialdeen. Miguel, konpromiso guzti horiek bete dira? Bai, egia da, datu hori gordinan positiboak direla, eta bete direla, zentsu batean, baina esan behar dugu, konformistak, ezin garela konformistak izan, egoera honetan. Ze indikadoreak, onak dira, eta gira da, erkidegoak beste autonomiekin alderatuta, nahiko datu onak dituela momentu honetan, baina hain zaila da egoera, ezin garela konformatu datu horiek mantentzearekin, eta politika horiek
mantentzearekin, haratago joan behar gara, eta esango nuke momentu honetan politika sozialetan eta ekonomietan gauza asko eraldatu behar direla, aldaketa sistemikoak behar ditugula, krisiari aurre egiteko, dirudi gainera, Ukrainiako egoera, asko luzatuko dela, gero eta okerrerantze juten dela, eta horrek kriston reperkusioa eta ondoriak izango ditu Europan, eta gu Europako herrialde txiki bat izanez, hori oso argi euki behar dugu eta aprobetxatu behar dugu dinamika egoera hau, politika horietan aurrera joateko eta hori konformistak ez izateko, ezta? Carlos, zer iruditzen zaizu, langabezia datuen nobekuntza bat horrela hitz egitea, egoera dena den? Nik uste dut alde batetik, egia da zaila dela egitea balorazio bat hor tartean pandemia egon da, pandemia batek segurazki datu gordin hauek aldatzen dituela. Ez dakigu horren beste zenbateko datuak lortu dira egon diren proposamenekin edo gure asko hartzerekin edo etorri direla ere bai egoera mundiala izan delako oso ezberdina. Baina hala ere, iruditzen zait, momentu horretan, eta esan dugun hasieran, ekaitza datorrela edo gaudela hor incertidumbre batean, ez dugu gastatu behar denbora asko retrovisorea jartzen, eta uste dute erronka daudela aurrera begira. Eta uste dute, Miguelek esan duena, egoerak eskatzen du datuak asko betzea eta eredu aldaketa oso potentea egitea, eta gure esku dago aldaketa hori, transizio hori egitea modu kontrolatu batean edo modu ordenatu batean, edo ez egitea zer eta jutera deriba. Eta herri txiki bat gara, ez badugu jartzen gure mekanismo guztiak martxan egoera aldatzeko, biziko ditugu egoera oso larriak. Uste zen, norabide aldaketa hori, zein bide hartu beharko luke, edo zein dagakoa ez, guzti honetan? Zein norabide hartu beharko litzateke egoera iraultzeko edo pixka bat hobetzeko entzat? Nik izango nuke modu batean eredu sozioekonomikoa aldatu behar dela, adibidez, zerga sistema berrikusi behar da, ezin dugu onartu enpresa batzuek kriston etekinak, milioiko etekinak eukitzea oraindik ere, krisi egoera batean, eta gero klase langileak sufritzea krisiaren ondorio guztiak. Orduan nik esango nuke, arazo nagusia eredu ekonomikoak eta enpresa ereduak duela momentu honetan, baina, klaro, hemen arazoa da, gu erkidego bat bezala, gure tresnak mugatuak direla modu batean, orduan, enfoke hori Europa mailan jarri behar da, eta erreflexio hori Europako instituzioek edo Espainiar estatuak ere egin behar du modu batean. Eta egia da, ikusi dugula aldaketa batzuk Europako instituzioetan azken hilabetetan, baina momentuz nik esango nuke ez direla nahikoak, eta bide sozial hori Europa mailan indartu behar dela, ez da. Bide berri horrek parametro guztiak zergatuko lituzkelako, arlo ekonomikoan, arlo sozialean, krisi energetikoaz ere hainbatetan hitz egin dugu mai honetan ere, eta erronketako bat ere bada, alase adierazi du gaur goizean lehendakariak. Parametro aldaketa hori, eredu aldaketa hori, emango alda? Eman beharko da. Gizote gaudela krisi sistemiko baten aurrean. Egia da, batzuk ez duten nahi aipatu krisi hitza, beste batzuk igual askotan jartzen dugu mai gainean eta ematen du nahi dugula beldurra sortu, baina egoera holan da. Hau da, gaur egun daukagun sistema ekonomiko eta gure produzio sistemarekin eredua dago agortuta. Orduan hori holan da, aldaketa eman behar da. Eta erronkak nik uste dute epaitu direla, alde batetik dagoen aberastasuna ondo banatzea, guztiok modu duin batean bizitzeko, baina beste alde batetik dela beste ekoizpen mota bat ere berpentsatzea. Hau ez da infinitoa. Errekurtsak dira finitoak eta hor berpentsatu behar dugu eta horrekin batera transizio bat egon beharko da, energetikoa, baina baita eredu produktiboan eta gastatzen ditugun errekurtsetan. Zoritzarrez, uste dut oraindik ez daudela txip berean. Aste hauetan transizio ekologikoa hitz egin dugunean, eolikoak direla eta horrela, nik ikusten dituen politikari batzuk eta batez ere eskumatik erabiltzen transizio hitza izango bazen moduan moratoria bat.
esaten, egingo dugu, baina mesedez, itxoin beste hamarkada bat, igual ez dago denborarik. Eta zoritxarrez, transizioa ulertzen den moduan dela, gaurtik hasi behar garela ja neurriak hartzen eta pausoak emoten. Orduan, inpase gora honetan, ikusiko dugu nork lortzen duen transizio hori lideratzea eta azkartzea. Itun Zabalak hori zera zutabetako bat goizak eman duenetakoa. Beste bi kontzeptu ere nabarmentzearren, erakundeak herritarrengana gerturatu nahi duela, hori ze adierazi du lehendakariak. Ikusi beharko da, hitzak eta ekintzak bat etorriko dira. Bai, aspalditik datorren erronka da, eta egia da, azken legealdian edo lehendakariako saiatu da bide hori indartzen, ez da, adibidez autogobernu sailaren bidez, ez da. Baina, hemen gertatzen dana da, esango nuke, herritarrek badutela, sentsazio bat oso urrun dauzela instituzioak eta administrazioa, eta tratua gainera pandemiarekin, zaitasun handiagoak ikusi dugu, adibidez, Osakidetzarekin kontaktuak jartzen, edota burokraziako kontuak kudeatzeko, herritarrentzako. Azkenean nagusitu egin da telefono bidezko edo internet bidezko atentzio hori, baina esango nuke oraindik ere bide hori hobetu behar dela, askotan oso zaila da kontaktatzea, eta jendeak nik ulertzen dut ere, jendeak nahiago duela leku batera jutea eta pertsonalki jasotzea atentzio hori, ez da. Orduan, nik uste dut erronka oso potolo bat dagoela hor, eta espero dugu pausoak ematea, ze badago haserrea, gizartearengan, hori, tratu hori, oso komplikatu jarri delako, bai. Nik uste dut zentzorretan ere pandemia izan dela itzaki onbat murrizketak egiteko eta hartzeko bide errez batzuk ere zuzenean dena izatea aurre itxordorekin, dena izatea telematikoa eta horatzean daudele bai zerbitzuen murrizketa bat. Nik gero, uste dut ere bai, ulertu behar dugu loan da zein den gure administrazio egitura, herritxiki bat gara, eta ezin duguna pentsatu da administrazio estamentu guztiak egon behar direla hiritarron gertu edo. Nik ulertzen dut, udalak daudela, uste dute udalek izan behar dutela eskumen edo kudatzeko eskumen alik eta handiena, ze haiek ezagutzen dute lehenengo eskutik hiritarron edo herritarron beharrak eta daukate harreman zuzena, dago jakitura dolan bezetuta, izateko lehenengo eskutik harremana. Eta ordez, Eusko Jaurlaritzak edo bestelako gobernuak, onartu behar dute bere funtzioa dela, beste funtzio bat eta oso konkretua eta ezin dela egon kanal guztiak irekita eta administrazio guztiak izatea harreman estu bat herritarrekin. Eta uste zoritxarrez, gure sistemak dituela gauza on batzuk, baina txarrak dira batzutan guztio nahi dugula, edo guztien nahi dute duplikatu edo zerbitzuak, edo egon, eta lehenengo eskutik, kanpainak, auzolanean, eta entzuten dut. Eta egual bakoitzak nartu behar du zein den bere lekua eta zein den bere papera kate honetan. Ados nago, nik uste udalerrien papera eta kompetentziak indartu behar direla. Azkenean, gertuen dagoen administrazioa da, instituzioa da, eta egia da, adibidez guri Espainiar estatuko administrazioa nahiko urrun gelditzen zaigu, eta kasu askotarako Eusko Jaurlaritza urrun dago, eta azkenean gertu dagoena udala da, eta horregatik esango nuke hori ados nago bidea dela, ez da. Beste kontzeptuetako bat, eta politika orokorreko eztabaidaren sakontze honekin amaitzeko autogobernua ere izan du hizpide lehendakariak, eta adierazi du intentzioa dela Eusko Jaurlaritzaren eta Espainiako gobernuaren arteko batzorde iraunkor bat sortzea, Gernikako estatutu hori betetze aldera, 40 urteren ostean baten batek agian zerbait gehiago ere esperoko zuken. Egia da, oraindik ez da bete estatutu hau, eta transferentzia gutxi batzuk gelditzen dira bakarrik, baina momentuz badirudi blokeoa dela nagusi, eta badirudi Espainiar estatuak arazo asko jartzen dituela transferentzia horriekin, adibidez gizarte segurantzarekin, ez da. Horregatik, gauzak horrela nik esango nuke ezinezkoa izango dela legealdi honetan betetzea estatutua, eta da legealdi
hitzaldi asko dira, eta promesa asko dira, eta ez dugu, ezer konkreturik ez ikusten, ez? Baina, egia da, honek ezin dela traba bat izan, etorkizunari begira jartzeko, eta, egia da, Euskal Alderdiak, hasi direla ja da, ponentzia batekin, horrengo estatutua edo, autogobernuaren etorkizuna aztertzen, eta esango nuke momentua dela, bide horretan jartzea berriro, eta, pandemiaren aitzakia gontzan hori gelditzeko, baina, ja da ez dago aitzaki hori, eta egia da, Euskal Autonomia Erkidegoak gero eta tresna gehiago behar izango dituela, bizi ditugun erronka guztiei aurre egiteko. Orduan momentua da, autogobernua eraldatzeko eta aztertzeko segin aldan, gure eskumenak edo indartzeko. Baina begi biztatik kendu gabe ere, Espainiar Estatuan hauteskunde orokorrak izango direla, laster, ezta? Hori horrek baldintzatzen dudana, noski. Hauteskunde zari garela, hauteskundak baldintzatutako kurtso politikoaren hasiera izan da gaurkoa ere, eta oraindik ere, zalantza asko daude, ez? Mahai gainean hauteskundeak bai, baina hautetxien edo hautagaien hobeto izan da, izen batzuk ezagutzen hasiak gara, baina beste hainbat, oraindik ez dakizkigu eta aldaketak datozela, hori ziur da. Bai, eta gaur jakin dugu ez, izen berri bat adibidez Bizkaian, EAJaren hautagaia foru aldundirako, Elisabet Etxanobe, momentuz profil basua zuen politikari bat da, ikusiko dugu zeideiekin heltzen den, ze programarekin, baina positiboa iruditzen zait emakume bat izatea, azken legealdietan diputatu nagusi guztiek eta hiriburuetako hiru alkateak gizonak ziren, orduan hemen badirudi feminismoak bere influentzia izan duela, eta ikusiko ditugula agintari emakume gehiago ez da hurrengo legealditan. Bide horretatik, positibo gero izen asko falta dira ezagutzeko, eta hori lehen esan duen bezala, hautagaien dantza hori hasi berria da, eta hasi ikusten dugun, baina badagoz lehia interesgarri batzuk. Oraindik hilabeteak gelditzen dira horretik, ez da, baina aurreikuspenak edo kinielak egiteko hasiak ere izan gaitezke, edo zer gertatu daitekeen, zer ez den gertatuko, adibidez Bilbo hirian, zer gertatuko da, EAJak berriro ere lortuko du gehiengo osoa, Bilduren hautagaiak norainoko erantzukizuna edo norainoko bultzada izango duen, hori dena ikusteka dago, Giztotuko ez dela, azteko, hauteskundek izango ja maiatzen eta ematen du gaudela ja behar komunikatibo batean. Uste dut, Aldundian Bizkaian PNVk aurkeztu duen hautagaia alde batetik nire iritziz, ez dut uste perfil bajuko pertsona dela, ez dut ondo ezagutzen duela batez ere udal politika bera ibilizen ere udal legea egiten, eta uste dut horrek ere erantzuten duela igual etorkizuneko erronkei, igual pertsona bat emakumea eta igual atsegina ere bai tratuan, eta bestaldetik segurazki inork ez zaigu eskapatzen Unai Rementegiaren karrera politikoa igual beste nonbaitetik jungo dela. Igual izan alda Urkulluren ordezkoa edo suposatzen dut olako balore bat ez dela galduko egin dola bere bidea. Eta gero Bilbora etorrita, nik uste dut, eta denbora asko gilditzen da, baina uste dut EAJak ez duela gaur egun ordezko bat, Aburtoren ordezko bat. Eta gian, igual ez da izango EAJaren hautagairiko onena, edo igual egongo da zen, dean iritzia, baina mantenduko da, ez badago beste norbait, denbora geratzen da, baina nire susmoa da, mantenduko dela Aburto, ez dut uste gehiengo absolutu, izan da apostua edo hori izan alda diskurtza, baina ez dut uste gehiengo absoluturako bidean dagoenik, de hecho uste dut ja EAJ izango duela beste asko irentzi du beste sektore batzutatik eta igual hori ere amaituko da. Eta, Txilduren apostua Maria del Riorekin, uste dute dela apostua usarta, batetik emakume bat delako, esperientzarekin, baina ere nahiko gaztea, egon da ja, badaki zer den kudeatzea egon zelako Gipuzkoako Aldundian, EHUko irakasla, uste badela momentua emateko ere bai
lekua bestelako perfil batzuei, egia da, leku batzuetan ari gara bizitzen revival bat. Batez ere, begiratzen badugu Donostira. Bai. Donostiko egoera polita dago, bai, izango da borroka interesgarri bat, ez da? Bueno, ikusiko dugu, Odon PSR-en primarioak irabazten dituen ala ez, baina egia da, hiru alkate izan diren 3 pertsona dauzela leian, ez da, EAJaren Eneko Goiaga, EH Bilduren Juan Carlos Izagirre, eta, Odon Elorza irabazten baditu, bai, 3 alkate hor leian berriro, eta Gipuzkoan foru aldundian bai egon alda, borroka interesgarri bat, ez? EAJ eta EH Bildu bete egon dira nahiko gertu hor, eta, oraindik hautagaiak ez dakizkigu zein izango diren, bada hor zurrumurrua, bi emakume izan aldirela, ikusiko dugu konfirmatzen den, baina, bai, gertu dauz bi alderdiak eta edozein gauza gertaliteke. Eta gero, bai, Bilbon egin duzun, irakurketan konpartitzen dut, sorpresa bat izango zen aburto ez errepikatzea. Eta gero, EH Bilduk nik uste profila aldatu duela ez berauta gehiarekin, lehen aurreko hauteskundeetan izan zen Jon Goirizelaia, ezker abertzalearen izen klasiko bat, ez da. Eta orain nik uste profil transbertsalago bat bilatu dutela eta gazteago. Ikusiko dugu ea zenolako ikusiko dugu, aipatu duzu bezala oraindik ere baia bete gelditzen direlako, orduan aurrerako berreskuratuko dugu gaiak gehiagorako ematen duenerako, ez eta ez espekulaziorako. Hauteskunde batzuk bai gertu daudela, horiek dira Italiakoak, igandean ospatuko direnak, eta testu inguru zaratatzuan, ez? Datozenak ere, testu ingurua esaten dut, gizartean kezka nagusia dagoelago, egoera ekonomikoa dela, eta hautesleen ehuneko 40 zalantzatiak edo abstentzionistak dira, badirudi hautestontzietara joango direnak gutxi izango direla, baina dena den inkesta guztien arabera izen propio baten izena ematen dute, ez? Emakume batena gainera, berriro ere ez, baina Giorgia Meloni ultra eskuindarra badirudi izango dela irabazle. Ez dakit nola ikusten ari zareten guzti hau. Ez dakit, Miguel, astelenean berriro ere izango gara zurekin sola zaldian. Ikusiko dugu, baina nire sentsazioak oso txarrak dira. Kezkarako motibo asko dauz, ez da. Hori azkenean ultra eskuinaren garaipena nahiko argi izango da. Eta, ez da lehenengo aldi izango. Goratu behar duaren dela 4 urte, Salviniren legak eta 5 izarreko populistek irabazi zutela, eta Salvini egon zala hor ministro bezala, politika xenofoak, rasistak eta ultraeskundeak darrak praktikan jartzen, ez da. Orain gertatu aldana, Giorgia Meloni lehen ministroa izatea, eta emaitza antzekoa izango da, ez da. Berriro ere, migrazioaren kontrako jarrerak ikusiko ditugu, eta ikusiko dugu bai, zenolako ean mugarriren bat jartzen duten Europar Batasunetik, ea zenolako reakzioa izango den Bruselatik, ez da. Ezin dute utzi Italia beste Hungaria ala Polonia bat izatea, ez da. Ahora, bestalde badago esperantzarako motiboa, gobernuak Italian oso gutxi irauten dute. Orduan, gertaleike, Meloni lehen ministro nahiko efimero bat izatea, eta urte bat barru gobernu aldatzea, da hauteskunde berriak izatea. Hori da nire kasuan esperantzako datu bakarra. Baina inkestek diotena betetzen baldin bada, zenolako irakurketak inbarko genuke ikusten ari garelako Europa osoan ez bakarrik Italian ultraeskuinako gorakada bat izaten ari duela, ez? Nik uste bi aldagai, alde batetik hori, eskumaren gorakada orokorrean Europan, eta testuinguru sozioekonomikoak igual laguntzen du horretarako, normalean incertidumbre baten aurrean haserrea edo antolatzen da, edo antolatu alda ere modu batean edo bestean, eta momentuz, igual delako biderrezena, eskumak asmatzen du diskurtso batzuekin antolatzeko haserre hori, edo, holako egoera ekonomiko edo egoera sozioekonomiko larri baten aurrean, lehenengo erantzuna izatea nahiko primarioa esango nuke, ezakite. Eta, hor egin marko niko gogo eta sakon bat, ze hori etorriko da. Eta gian Euskal Herria irla bat da, baina irlak irauten dute ere bai, irauten dutena. Eta bigarren aldagaia dela abstentzioarena. Eta, badaude ere bai horrekin ikerketak,
Eta uste dut askotan esaten dugula, desafezio bat dagoela moru lokorrean, eta hori badaude arazo sakonak. Hore atzeuk egin zuen ikerketa bat, Imanol Zuberok uste dut egin zuela, eta zer dagoen abstentzioaren atzetik, adibidez nire auzoan, nire auzo langile bat, ditugu zanalde batzun, hauteskunde batzuetan, 50% baino gehiago ez du bozkatu. Eta hor daude faktore batzuk, errenta, hau da, errentarekin doa oso lotuta, aberatzek beti bozkatzen dute, eta normalean eskuma bozkatzen dute. Eta pobreek askotan ez dute bozkatzen. Eta ez dute bozkatzen, nik dela multifaktorea, baina ez da motivazio falta batzutan da, motivazio falta batzutan da, ez dutela sinisten egungo politikan, ez dutela ikusten bozka batekin aldatu aldutela egoera, baina beste askotan ere bai, informazio falta izugarria, formazio falta ere bai, ze sistemak ere elikatzen du hori, ez izatea interesa handirik, beste formazio maila oso bajuak, eta hor da barronka bat. Bestela testimonioetan badugu asko galtzeko, ez badugu aktibatzen herri sektore horiek parte hartzeko politikan. Bai, ados nago, ez. Egia esan hori, abstentzioa beti klase langiletan izaten da nagusi, ez da hori da, beratzek beti joaten dira bozkatzera ez. Eta, tendentzia, gertutik aztertu behar den tendentzia bat dago Europa osoan, ez bakarrik Italian edo Espainiar estatuan, ez da, gero taltuagoa da abstentzioa, eta, nire irakurketa da modu batean, ez da, sistemak ez duela erantzunik emoten, ez da gai erantzunik emoteko, ez gizartearen espektro handi bati, ez da, eta orduan, gero eta jende gehiago ez du sistema honetan sinisten, eta, esango nuke modu baten, irtenbidea edo konponbidea dela, demokrazia indartzea, ez bakarrik 4 urtetan behin jutea bozkatzera, baizik eta, demokrazia partizipatibo baten bila edo lan egitea, eta formula berriak, ez, bilatzea, jendeak, ezagit, representazio gehiago edo ikusteko, ez, eta parte hartzeko. Lehen komentatzen genuen baita ere, ez, deskonexio bat agerikoa dela, herritarren eta alderdi politikoen edo instituzioen arteko hori, ez, hori dena nola engrasatu, hori izango litzateke, erronketako bat ikusten ari garelako Euskal Herrian ere hori gertatzen ari da, urterik urtera abstentzioak goraka doa, ez, orduan planteatzen dira hainbat eta hainbat galdera, ez, zinpunturaino legitimitatea izango dute hauteskunde batzuek, ehuneko oso altu batean abstentzioa izan bada garaia, ez? Eta noiz arte ez irango duen botoen sistema hau, geroz eta goraka handiagoa badu parte hartze urri hori. Ez dakit nola ikusten duzuen, erronka egon badagolako, ez? Eta erronka handia gainera, eta ni politikari esango banintz, kezkatuta egon banintzateke. Ze momenturen batean, hori, 50% abstentzioetara heltzen badugu, hori, zenolako legitimitatea, ez, edo representatibitatea dauka sistemak, ez da, gizartearen gan. Orduan, gainera, azkar aurre egin behar dugun erronka bat da, ez? Ze bestela, hori, sistemak modu batean kolapsatu egingo du, ez da? Eta, orain esan dudan bezala, nire ustez, irtenbidea da demokrazia gehiago, ez da? Demokrazia indartzea. Ikusiko dugu, astelehenean, zenolako emaitzak baldin eta dagoeneko errekontu egiten baldin bada, baina ikusiko dugu datorren astetik aurrera Italiako egoera zein den. Gezatatuko dugu zeharo, efemeride batekin etorriko gara, badakizu gaur kotxearen aurkako eguna dela, ez zineten kotxez etorriko ez da ona? Ez. Kotxe hartzen duzuen normalean? Bizikletaz etorri naiz. Nik kotxea daukat, batzutan lanerako ezinbestekoa da, baina egia esan ez dut asko erabiltzen, eta saiatzen naz garraio publikoan mugitzen, edo oinez mugitzen, ala bizikletaz, ez? Egia esan, kontzientzia pizka bat euki behar dugula, ni gustatuko litzaidake, kotxe inoiz ez ibiltzea, baina batzutan, beste aukerari gelditzen, baina, saiatzen naz kotxearen kontsumoa murrizten. Carlos, zure... Nire zorionez, Bilbotarra naiz, Bilbon bizi naiz, eta zorionez aukera daukate oinez edo bizikletaz juteko leku ezkotara. Eta gero ere zorionez daukagu ere mugitzeko trena eta rola, eta behar denean kotxea erabiltzen dut, albada
partekatua, ez bakarrik kontzientzia ekologikoatik, kontzientzia ekonomikogatik ere bai. Hori da, bai, poltsikorako bai, ez da tontakeri. Orain bi aldaera horiek batu direlako, ez? Baina batak agian besteak baino indar handiagoa izango du, baina zuen inguruan ere ikusten duzu horrelako jarrerak geroz eta gehiago? Bai, nik esango nuke nire inguruan gero eta gehiago erabiltzen dugula garraio publikoa, bakoitzak bere arrazoiak ditu du, ez? Batzutan poltsikoaren pisua da arrazoia, eta beste batzutan kontzientzia ekologikoa, edo erosotasuna, ez? Ebe bai, kotxia orain dauzen mugekin eta aparkatzeko arazoekin eta hori, ez da igual garraio horik erosoena, hori be bai, argio eki behar dugu, ez? Baina, esango nuke bai, gero eta gehiago indartu behar dela, ez, garraio publikoa, ez? Ze batzutan ere, presioak nahiko altuak dira, ez? Orain deskontuak ikusi ditugu, ez da? Baina igual deskontu horik, ez dira denboralak, ez denbora mugatuak izan behar, baizik eta, betirako, ez da? Eta esango nuke, modu batean, autobusez edo metroz bidaiatzea, ez dela merkea, ez? Azkenean, bidai batzuk euro bat dira, eta euro bat egunero batzen baduzu, ez da tontakeri bat, orduan indartu behar da, frekuentzia gehiago jarri eta presioa jaitsi. Nik uste dute, orain gaude ez, mugikortasun gazte horretan sartuta, eta da lehen esan duana, zoritxarrez, uste dagoela postureo gubernamental handia, eta neurri oso txikiak. Eta uste dute aldaketak, mugikortasun aldaketak, etorriko dira, ematen bada bultzada bat instituzionala, zuk esan duzuna, garraio publikoa betzen, merketzen, baita ere, askotan ez da diru kontua, dira frekuentziak eta zerbitzuak, baina bestalde batetik ere garraio pribatua zigortzen. Eta gaur egun ez dugu nahi zigortu garraio publikoa. Horrendik erreza da, inkluso Bilbon, dela Euskal Herriko hiri handiena, kotxarekin sartzea Sukaldera arte. Oso erreza da, eta de hecho, jendeak egiten du, eta inkluso gure gobernuko lekuetan, EITB juten bazara, langileak juten dira kotxearekin, dagoelako, behan, garaje bat. Hori da, egiten dugu, eta gero egiten dugu argazki bat postureo, baina uste etorri beharko dira neurri potenteak, ez gaztuetan, baizik eta neurri potenteak, kotxeak esartzeko hirian, hobetzeko garraio publikoa, eta batez ere oinezkoentzat eta bizikletentzat mugitzea modu oso erraz batean hiritik. Eta horretik lortuko dugu pixkat aldatzea dinamika. Pausuak modu batean emon dira, nik Bilboko egoera ezagutzen dut hobeto, ezakit beste hiribueretan, baina hemen bidegorri berriak egin dira, bizikleta sistema bat jarri, oraindik ere, oso ondo funtzionatzen ez duena, baina, egia da, igual aztertu behar dela, kotxeen debekua, hirien erdialdetan, edo adibidez hori izango da, nik esango nuke urrengo erronka, ez da, ze oraindik ere, zuk esan duzun moduan, oso erraza da kotxearekin etortzea, ez da, orduan, egia da, zigortu behar da kotxearen erabilera eta beste aukera batzuk potentziatu. Badirudi hemendik aurrera hori izango dela hartuko den bidea, kotxearen erabilera geroz eta gehiago mugatzearena, baina hemen beste galdera bat ere planteatzen da, langileekin lotutako, autogintzaren sektoreak indar handia duelako Euskal Herrian, eta zin izango da, autogintzaren sektorearen etorkizuna, hori da kolokan dagoena baita ere, eta kezka nagusitako bat ere badelako. Betiko ekilibriak dira horiek, ez da, nola egin, ez da, klase langilei, kaltegarria ez izateko, ez da, modu batean. Igual dependentzia handiegia dugu, adibidez, Gasteizen oso ondo ikusten da, Mercedesekin, zenolako dependentzia dekogun, industria automobilistikoengan. Eta monopoli horik ez dira bat ere honak ekonomiarako, baina momentuz horrela da errealitatea eta zaila izango da hori eraldatzea, baina enpresen partetik, ez dakit, irtenbideak edo soluzioak jarri behar dituzte mai gainean, ez da, beste motatako, ez dakit, automobilak edo, diseinatzea, edo garraio publikoko autobusak edo fabrikatzea, ez dakit,
Bai, badirudi orain autoelektrikorako postu hori egiten ari direla, ez? Eta horrin lotuta esaterako Gasteizen Mercedesen duela gutxi aste honetan bertan fabrikan ditzeko plana baten berri eman du enpresak. Momentuz badirudi behintzat Zabalganoako basoaren zati bat ez duela hartuko, ez? Gorka Urtaran alkateak aipatu zuelako, ez? Horretarako prestare egongo litzatekeela, baina Nafarroan esaterako kezka piztu da, oraindik ez delako ofiziala, baina komunikabide bide batzuek esan dutela agian produkzioaren zati handi bat Kataluniara eramango dutela, ez? Eta horrela externalizazioaren gaiak ere hartzen dugu. Nik eratzen nahi sarrituta lehen esan dudana postureo eta baita ere trantsizioa nola hartzen dugun, aurreko izten dugu kotxe gutxiago egon behar direla, aurre guztiok gaude ados, urtaran bera egongo da aste honetan iragartzen beste modu batean, baina aldi berean handituko dugu Mercedeseko enpresa. Mercedesek ez du lortu ekoiztea bere kapazitate guztia aurten, baina gaude ja rekalifikatzen terreno batzuk handitzeko faktoria. Nunbait ez dago azterketa bat eginda, hori alde batetik. Porque, gauza esatea Mercedes, ulertzen dut merkatu aldatuko dela eta bestelako, noa beste sektore berri batzuetara, eta behar dut instalazioa, baina bi diskurtsoiek ez dira kompatibleak eta gero, bestalde batetik moduak. Hau da, Gasteiz dago egiten prozesu parte-hartzaile bat, APO berria, plan orokorra berritzeko, hurrengo urtean onartu beharko dela, hau bada, erabaki estrategiko bat, hirian, behar ditu teipuz batzuk, eta alkateak esaten du, baietz, egingo duela, baietz, egingo du, tramitea, luze izango da, ikusi beharko dugu, irutzen zen gaudela, trantsizioa lortzeko bi modutan, hau da, diskurtsiboki batzuk esaten dute trantsizio hori man behar dela, eta logiko izango zen petatzea, lima daukagu dependentzia bat ekoizpen sistema batzuekin goaz diversifikatzera, igual faktoriak izan behar dira beste modu batean, produktu berriak egon behar dira, goaz hitz egitera enpresekin, Mercedesekin, baina, zenbat lurzoru behar dira eredu berriak ekoizteko, hori izango, baina egiten duguna da kontrakoa. Pentsatu barik, nahi duzu handitu, nahi duzu ekosistema guzti hartu ere bai. Zen da, noragoaz eta zen da gure eredua. Eta hori ikusten dut alka, eta nola ez, onartu beharrean ditugula tresna batzuk, batez ere egintzaletin da izelako, tokatzen zaidalako, prozesua daudela eta erabaki estrategikoak hartzen dela modu baten eta horrela, zuira gartzea ja, izango bizkat, urertzea zure alkatearen figura, como zuzara el todopoderoso eta nik erabakitzen dut, bai. Bizkat kezkagarria da, eta ados naiz, uste dute trantsizio honetan langileek ez dutela pairatu behar aldaketa. Baina ere ulertu behar dugu, gaur egun, dagoela aberastasuna eta ekoiztu aldera gutxiago eta banatu aberastasun hori. Gaur egun, gaude ekoizten asko eta irabaziak geratzen dira esku gutxien artean. Eta hori ere aldatu beharko dugu. Miguel, amaitzeko zerbait gaitu dugu. Nik eskatzen nagoena da Arabako ekonomiak daukan dependentzia ez da Mercedesekiko. Adibidez, ze gertatuko da, adibidez, erregaien krisiak aurrera jarraitzen badu, eta momenturen batean, industria hau kolapso bat edo sufritzen badu. Arabako ekonomia guztiz kolokan jarriko luke ez da eszenario horrek, eta ez da hain eszenario arraroa hori gertatzea, ez da, orduan nik uste dut, diversifikatu behar dela hori, eta ez, arratz guztiak ez da, leku bakar batean jartzea, ez da gainera, Mercedes enpresak daukan influentzia eta poterean ikuste dut mugatzen saiatu behar garela, ez? Mercedesek dio, nahi dugu planta hau bikoiztu, eta mundu guztia, ez nahi duzuena, hori kontuz. Hemen utziko dugu orduan gaurko solasaldia. Mila esker beste benguren izateagatik Miguel Aizpuru eta Carlos Renedo, eta badakizue, ordu bietatik aurrera eguneko albiste nagusiak, Carolina Suárez lankidaren eskutik ondizan. Ama nola zure belaunetan nindatu kasun denboran uznezazu zure bularrean burua pausa dez
Ene bihotzak zer senditu